ikusiko hori asko diversifikatu da, eta diversifikatu da neurrian, gure bezalako proiektuei aukeraz beteriko eskenatoki berri bat irekitzen zaigu. Noski, negozio ereduan eta gero sartuko gara, eta horrek ere diru iturri aldetik eta gabeziak guztienak antzekoak dira eta birpentsatu beharra. Baina funtzio sozialari dagokionez, informazioa zabaltzeari dagokionez, egia da, izugarrizko aukerak sortu direla. Eta hain zuzen ere, naiz proiektua bera, orain dela 6 urte sortzea, jakiko duzu, gararen baitan edo sustatzen den proiektu berria da, izan ziteken gararen webgune bat, fito, baina egintzen autua izan zen proiektu berri bat sortzea, ikuspegi abiapuntua bera digitala izango zuena, eta hartara bide emango ziguna, gaur-gaurkoz dauzkagun aukera baliabide guzti horiek ahalik eta onduen aprobetxatzeko, eta hori da egiten ari den bidea. Beraz, uste dut, komunikabideen inguruan paradigma berriak eta aipatzen direnean, krisia aipatzen da askotan, ezintasunak, negozio eredu aldatu beharra, hori dena egia da, baina uste dut gure bezalako proiektuek badutela abantaila handi bat, ez? Aurreko izlariak amaitu du bere aurkezpena, bi erronka jarriz, gaur eguneko komunikabidek bi erronka nagusi dituztela, ez? Bat, komunitatea sortzea aipatu du, eta bestea fake news delako aurre egitea. Uste dut, bi arlo horietan gu abantaila handiarekin goazela. Gure proiektuak, badakizue, gara den sorrera eginen itxiraren ondotik ematen dela, herri ekarpen ekonomiko bati esker, alegia komunitateak berak bere buruarentza sortzen duen komunikabide gisa, bere izateko arrazoia komunitate hori bera da, beraz komunitate horrek balizko ikuste ez duen egunean hilko da, bitartean iraungo du, komunitateare sortze hori bere DNA-aren ardatze nagusia da sorreratik, ez gure kasuan bakarrik, zure eskila aipatuko da gehiago, eta beste hainbat proiektutan ere bai, gurean ere hori da ardatze nagusia, eta fake newsen kontuan eta zer esan, ez? Orain badirudi fake newsak Errusiar botek egiten dituztela, edo Trumpek egiten ditu, besteak egiten ditu, ez ditugu horiek ukatuko. Nizan dira fake news, euskal politikaz, ni tendan egunkariak saltzen dituenean ere, hainbat edo komunikabide gehienek ere esaten zituztenak, izan dira fake news, prestigio handiko komunikabidek Kataluniaz informatzeko garaian azken urtean esan eta egin dituztenak. Ez dira fake news Altsasuko gazten inguruan komunikabide Espainiaretan bereziki esan direnak, horiek ez dira fake news. Eta horiei fact-checking hori eginez gero zenbaite pasako luke froga. Beraz, erronkak baldin badira komunitatea sortu eta fake newsi aurre egin, uste dut abantailaz egindakotik ikasita gatozela, eta gero sakonduko dugu, baina guk egoera berria, paradigma berria, ikusten dugu egiazko aukera bat bezala, badugulako aukera, lehen aldiz ziurreski Euskal herri ekimenetik sortutako komunikabideen kasuan, lehen aldiz, egiaren lehia horretan gure alea ere jartzeko, inoiz baino jende gehiago irakurtzen ditugu, idazten ditugunak, eta beraz aukeraz beteriko garaia da. Hortako edabidez hitz egiten dugunean, gurea sorreratik egunerokoan eta etorkizunera erabat komunitatean oinarritutako edabide bada. Berria taldearen sorreran, dakizuen bezala egunkariaren itxiera dago, egunkariaren sorrera ere erabat batez ere kultur komunitateatik, euskal kultur komunitatetik sortutako proiektu bat izan zen, eta berriaren hasieran ere erabat komunitatean oinarritutako proiektu bat izan zen. Berria sortu zen, 24.000 herritarrek beraien diru ekarpena eginda sortu zen edabide bada, atzean ez dauka inongo interes kapitalista empresarial edo editorial zehatzik, baizik eta proiektu herriko proiektua da. Geroztik hasieratik izan da aldamenean edo inguruan dauzkagun edabideekin alderatuta bakar azten bere garaian bere ehuneko salmenten gehiena arpidetzetan oinarrituta zeukana, eta arpidetza horien gestioa hasieratik bukaerara ematen zuen, alegia guk enpresa banaketa enpresa daukagu eta geneukan, egunero 5.000 pertsonen gana beraien etxeetara periodikoa eramaten dutena.
Zergatia, euskarazko hedabide baten bizi iraupenerako estrategiak ez dauka zerikusirik erdarazko hedabide baten paradigmarik. Saiatu ginen informazioa bebai ematen. Ordura arte bakarrik ematen genuen nazioartera begira bereziki prentsabarrak edo kanal asko pentsatuta kanpoko jendeak programa ikus ezaken edo ez. Orduan, pentsa, duela 20 urtetik gauzak nola eratu diren, ez? Lehen aurreko islariak bai izan dago, baina gaur egun lehen internet zan oso gauza arraro nolabait eta gaur egun jadanok daukagun internet mobilean eta denbora guztian gainean eramaten dugu. Orduan, Euskal Irrati Telebista bai, gauzoak eman bezan ditu eta aurrera nolabait egokitzeko nola telebista egiten zen, irratian egiten zen, internet inkluso hasi ginenean ere gaur eguneko lanarekin ez dauka zerikusirik, eta nola ikusi lana danon artean bakoitzak, medio bakoitzak gure kasuan bere izaera izaten jarraitzen du eta hala izan behar duela uste dugu, baina elkarlan izan behar du. Horregatik normalen egunero bilerak egiten dira, bai telebista, irrati, interneteko jendearen artean, eta erabakitzen dira informatiboki bereziki zegai jorratzen dira. Bueno, nik ez dut oso errutina normala orduan ez da egite, aldian oso lan ezberdina tokatzen direlako, gaien eta egunen araberagian, uste interesgarri izan daitekela zuentzako ere ikusteko nola aldatu ditugun redakzioko errutinak, ez, lan errutinak asko. Nahi zen sorreren arte kasi-kasi, esango nuke, gure funtzionamentua zen interneterako egiten zen lana sekzio bat gehiago baliz bezala. Euskal Herria sekzioa, non politika eta gizarte gaia gantzen diren, mundua, ekonomia, kirolak, eta beraz, internet, esango nuke beste sekzio bat, zela redakzioaren funtzionamenduan. Hori gaur zuentzako zior hasi zuen ikuspegitik astakeria latza da, baina, 40 urtetik gorako gehiago kostatzen zaie hori ala dela ikustea, eta nahi zen sorrerarekin zerbait aldatu bada, hain zuzen ere hori da. Internet ez da sekzio bat, da formato bat, nahi balen bada, eta lan errutinaetan oraindik egiten ari gara aldaketa eta kostatzen ari da, baina pixkanaka ezartzen ari diren errutina dira, bereiztea zer den kasteritza lana, lege historioa edo albistea, informazioa, eta zer den soportea edo formatoa. Lan intelektuala eta denbora benetan kentzen duena gaia da. Gertakari bat baldin bada bertan egotea, historia landu nahi baduzu protagonistekin hitz egitea, informazioa kontrastatzea, dena delako hori da benetan lan intelektual hori da, denbora gehien kentzen duena. Gero hori paperera eramatea edo audiora eramatea edo bideora eramatea, lan multzo guzti horren zatiri txikiena dela esango genuke proportzietan denbora ere banatuko bagenu. Beraz, erredakzioan zer egiten ari garen aldaketa. Lehen, kastari batek gai bat kubrituko luke eta izango luke egun osoa lasai idazteko hurrengo eguneko egunkarirako. Orain hori ez da bideragarria eta kastari horrek, historia hori kontrolatzen duen, lantzen ari den kastari horrek, behar du gauza gertatzen ari diren neurrian, joan baliatzen ditugun baliabide. Beraz, zarai gertatzen baldin bada berehala interneterako kastari horrek berak idazten du, idatzi beharko luke, sekzio batzutan errezago ari gara ezartzen beste batzuetan baino, eta gero albiste hori, informazio hori, doa bere bizi propioa izaten. Izan alda, goizeko 11etan kolpea jotzen den albiste bat, eta nahi zen irekiera apertura nagusia izan aldena, eguardiko ordubitarako izan aldu elkarrizketa gehitu bat, albiste hori hobeto azaltzen duena, eta agian hurrengo eguneko egunkarire iristerako jaztu deus balio. Agian pasada eta ez du balio hori, eta beste agian berreskuratuko da beste modu batera, beraz zikloa, informazioaren zikloa asko aldatzen da, eta errutina horiek dira aldatzen ari garenak. Badugu lantalde bat propio interneten kudeaketara edo dedikatzen dena, eta bereziki teletipo bidez, edo gu bereziki landuko ez ditugun gaiak bertatik idazten dira, baina bereziki gu jarraipen egiten ari garen gaien kasuan
gu garrantzia ematen digun gaien kasuan, normalean kazetari bera da idatziko duena hurrengo eguneko egunkarirako eta egun bereko jarraipen digital horretarako. Eta orduan, horrek ere eskatzen du redakzioaren aldaketa, prebisio sistema ere aldatzea, argazkiak lehenago behar izatea, eta ari gara pixate rutina horiek aldatzen eta azkenan transizioa da internet sekzio bat izatetik formato bezala ulertzera eta gure erronka ere da erredakzio beretik produktu ezberdinak o proiektu ezberdinak aurrera ateratzeko gai izatea. Alegia, guk erredakzio beretik sortzen ditugu garaz gain, naizez gain, gaur sortzi, lagun batetako gehiarri hori, zazpika igandetakoa, media bazke frantsesez egiten dugu, gazeta euskara hutsez egiten dugu. Horon, guzti horien arteko sinergiak edo erredakzio beretik proiektu ezberdin guzti horiek edikatzeko moduak edo bilatzen dago lan dira. Rutina bat, bestea zer esan duzu? Sare sozialezelako eragina. Bai. Bueno, hor dago hor bada goza oso kurioso bat, ez? Eta da, sare sozialetan jerarkiak galdu egiten direla. Bai paperezko egunkari baten kasuan edo interneten ere, jende girena atari nagusira naiz.eus klik eginda sartuko balitz, errez ikusiko luke, gure ustez zer den albiste garrantzitsu bat, handiz dagoelako bistan, eta zer den euskeria bat, edo jolaserako argitaratu dugun kontu bat, hori baztar batean ertzean egongo da. Zer gertatzen da, hori jasotzen baduzu WhatsAppez, Telegramez, edo Facebookez, edo Instagramen aipamen ikusten baduzu, ez dakizula. Ez dakizu, gertakari handi hori, eta ez dakit, hartzai bati argi bat errekan erori zaiola, gerta daitezke biak parean iristea, jerarkizazio hori galtzea. Beraz, hor badugu, ari gara aztertzen nola landu hori, ze kontsumo ohituren aldaketa honek eragin du, normalean, askoz ere jende gehiago iristen da albiste konkretuetara, pieza propioetara, azalera bere sotasunen, baino ez, eta orduan jerarkia hori apurtu egiten da. Horrek zer du, guk bai sortzen ditugu eduki propioak, ziur aski internet egongo ez balitz edo kontsumo ohiturak ez balira alakoak, kasurik egingo ez geniekenak, ez? Ez dakit, ardiak nasmatu egin dut, orain hartzaiaren ardiaren historia, baina, pixkat begiratuta, gero pentsatuko dut, antzeko beste bat argitaratuko genuen eta ziur aski. Orduan, hor Facebooken da askotan kurioso izaten da dibidez, horako zara argitaratu eta jendea hasten da, hori albiste alda eta ez da albiste, eta kuriositate bat gehitu duguna, bazter baten, txoko baten, grazia egin dugulako eta uste dugulako zuei grazia egingo dizuela eta komunitateak elkarbanatzen du asko gainera askotan, Facebooken askotan jasotzen ditugun erantzuna, hori albiste alda, da ziur agian momentu horretan gehien zabaltzen ari den historia, ez albiste garrantzitsua delako. Eta gu ere saiatzen gara markatzen dena bezala, kuriositate bezala, edo historio polita iruditu zaigulako elkarbanatu dugun gauza bezala nire jerarkizazioan horre badugula arazo bat, zer bestela gure funtzio nagusia o funtzio soziala lehen hasierakoan aipatu duan ikuspegi horretatik ez gure errelatuaren parte hori alegita jende gehienaren gana iristaraztea da eta beraz hor jerarkiak eta garrantzia zerri ematen dugun oso garrantzitsua da ez eta dira kontsumo ohitura berriekin hor jaioa izan behar da, gerri izan behar da eta oraindik nik uste hor badugula dezente asmatu egiten dugu.